Gaixotasun bat diagnostikatzen dizutenean, lehen sintomak hasten direnean, zalantza pila bat sortzen zaizu. Gaixotasun prozesu horren ondoren nola egongo garen jakin nahi dugu. Guk hori neurtzen dugu osasun emaitzekin, asistentzia adierazleekin, baina benetan jakin nahi duguna da horrek guztiak nola eragiten dion pertsonari bere bizi kalitatean. Lehen mailako arreta hasieratik egonda programan. Izan ere, pazientearentzat sarrerako atea gara. Irisgarritasun handieneko maila eta ziurrenik pazientea eta haren ingurunea hoberen ezagutzen dituena. Azken batean, prozesu honetan gidari onena izan daitekeena. Nire bizitzaren kalitatea programaren eginkizun nagusia da gure pazienteentzat oso garrantzitsuak diren datuak modu sistematikoan jasotzea. Toxikotasunari eta albo ondorioei erreparatzeaz gain, haien bizi kalitatean eragin handia izan dezaketen aspektuei buruz ere galdetuko diegu. Bizi kalitatearen galdetegi hoien emaitzen balorazioak eta ebaluazioak aukera emango digu protokoloak doitzeko eta aldatzeko. Pazienteak sendatzen direla ziurtatzeaz gain, bizi kalitate bikaina mantentzen dutela ziurtatzeko haien jarraipen osoan zehar. Pazientearen bizi kalitateari buruzko galdetegietan eskuratzen ditugun datuak historia klinikoari eransten dizkiogu. Datuok gainerako osasun datuen segurtasun eta konfidentzialtasun berme berberarekin gordetzen dira. Pazienteari bere eguneroko bizitzako hainbat alderdiri buruzko galderak egiten zaizkio, arazo emozionalez, jarduera sozialez edo bere osasun egoeraz galdetzen da. Horrek ideia orokor bat ematen digu edo tratamenduari ekin aurretik hasierako egoera ezagutzen laguntzen digu. Gero, galdetegi hori bera kontsultetan egiten da eta horrek gaixoaren bilakaera ikusten laguntzen digu, haren ondoan lan egiten eta etorkizuneko helburuak markatzen. Lehenengo inkesta kontsultan betetzen da, pazientea lehen aldiz elkarrizketatzen dudanean. Eta ondorengo inkestak osasun karpetaren bidez, telefonoz edo osasun aholkuaren bidez egiten dira. Baina, inkesta kontsultara joan aurretik egitea iradokitzen da. Hain zuzen ere, hartatuko duten profesionalek haren osasun eta ongizate egoeraren berri izan dezaten.